Eta hauteskundeak pilpilean eta hautagai berriak eta dena ditugula, Euskal Metropoliak bere ekarpena egin du, zuri gorri berde gehiago akaso faltan? Akaso euskara da territorio via libre bakarra? Haupa, arratsalde on hori. Bueno, ez dutxu nahi txapasko sartu, así que lehenotari behin eskerrik askoan hori torti gaitik. Eta bigarren, hainbeste jente zauz hemen, hainbeste gazte, betizetan dabe guk influentzia asko ekogula, así que gutxut esan ezaztuteko inoiz atletiken oinarri garrantzitsuenetariko bat, eta hori euskeri dela. Ez dakizue benetan ze politzean, zueri dan hori euskera zentzuti ezamamesen, Bilbon, kaletik edo nundik, así que benetan, gazti hori, segidu euskeraz berbaitzen, nagusi segidu irakasten euskeraz, eta segidu igun gure oinarritarako bat bizitza zoan eroten. Gora Euskal Herria! Kaixo, gabon guztioi, aktualitatea dugu gaur ere hemen protagonista kolpez kolpe, bi astetxo lasai egon da gero, hemen gara berriro, eta honetarako lasai esan behar dizuet, ez zaketela libratuko ez gabarraz, ez hauteskunde kanpainaz, ez ezertaz. Gauza asko baititugu hitz egiteko, eta besteak beste, kanpainataz hitz egitean, gu batuz gaude, 32 orduko lan asteak, ez dakit, horiek gauza batzu bintzat eskubide oinarrizkoak beharko lukete, ez da? Bozka eman behar da horretarako ekinen. Bai, eta naroak ondotxo esan digun bezalaxe, 32 orduko astea, 25koa, nork ez du hori izenpetuko, etxe bizitza guztiontzat, kriston osakidetza, zer gehiago estatu plurinazionala, guazen kanpainari heltzera ze kontua zein da, hain oinarrizko edo ustez beharko genituzien gauza hauek guztiak jokoan note dira, hauteskunde kanpainan gogoraraziko dugu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, bai, bihotzean segitzen dugu, Nafarren zoritxarrerako. Martxan jarri den politika txarrak izan direlako eta politika horietan zuek guztiok egon zarete. Euskadirako proposatzen dugu da gutxiago lan egitea soldata berdinarekin eta gure programan 32 orduko lanaldia proposatzen dugu. Aurreratu dizuegu proposamen interesgarriak mahai gainean daudela. Gauza da, ondoren gobernagarritasun kontuak tartan sartzen direnean, baina guazen heltzera kontuari zuzenean, ze aste honetan, gabarraz aparte, albiste interesgarri bat izan dugu. Behingoagatik, Otxandiano, Pradales, Otxandiano, aurrez aurre ikusi ditugula eta jabetu garela hautagai askoren euskara maila ere ez dela oso txukuna. Behar dugu estatus politikoa jarriko gaituena parez pare estatuarekin. Emango diguna harreman bilateral efektibo bat estatuarekin. Eta uste dut Euskal Gizartean badagoela mandatu bat horretarako. Independentzia da. Hori ikusiko du zer da. Independentzia da. Jaso dezagun Euskal Gizartearen mandatua. Aldera oso zuzena da. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Nik ez dut esklusiorik egingo. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Eta importantea da, gobernagarritasuna hitz egiten dugunean, zertarako. Gobernagarritasuna, independentzia, bai ez, Eusko Alderdi Jeltzaleak baliatu nahi izan du, akaso Otxandiano momentu ezer osoan harrapatu dute, uste dugu gai interesgarriak direla mahai gainean daudenak, eta akaso hori buruz gehiago guzti beharko genukeela, estatu plurinazionala, autogobernua, estatutuaren berritzeko beharra, oraindik ere transferentziak zintzilik edo nola ere, izugarrizko festa, hauteskunde kanpainak oraindik ere egun batzuk aurrean baditu, beraz gabarraz nazkatuta baldin bat zeundeten, akaso gabarra bera ere faltan botatzera iritsiko zarete? Eta oraindik ez du erantzun. Eusko Alderdi Jeltzaleak itun bat sinatuko du EH Bildurekin. Eta hemen ezkerreko gobernua nahi eta ezkoa ikusten dugu behar ditugun erronkei aurre. Ba horixe, badugu zertaz hitz egin, badugu zertaz eztabaidatu eta horretarako luxuzko maila dugu gaur ere. Betiko moduan Maitu Uria eta Martxelo Kabeni Gabon. Gabon.
Badugu zertaz hitz egin, Maite, lehenengo kortetxo hauek ikusita, suposatzen dut, ikusiko zenuela debateak Euskal katean, Estatuko katean, Espainiako katean, eta zer, hola, lehenengo laburpena egiteko? Lehenengo laburpena egiteko da, debate horren baitan nolabait sentitu deula kanpaina abiatzen zala, orain arte nolabaiteko monologo batzuk egon dire, eta gai bakoitzak bere proposamenak egin ditu, plazaz plaza ikusi ditugu, eta hor egon dire lehenengoz buruz burukoak, eta horrek aukera eman du nolabait argazki orokor bat hartzeko kanpainari buruz, eta nik horrekin geratuko nintzateke. Denok espero genuen buruz buruko berezi bat, Pradales eta Otxandianon artean, eta nik uste dut bakoitza jokatu dula bere eremuan. Nik uste dut Pradalesek behin eta berriro nolabait oinarritu du bere kanpaina hasiera hori bi ereduen inguruko eztabaida horren baitan, gu edo kaosa, pixka bat hori da berak nabarmendu nahi duen mezua, eta Otxandianoren kasuan nik uste dut mamitu zuela gehiago nolabait zer daen alternatiba bat eraikitzea, eta batez ere zein indarrekin aldan alternatiba hori eraiki, eta uste dut finean hor murgiltuko dela kanpaina, ereduen arteko ez dakit talka, baina dialektika horren baitan, eta aldaketaren inguruko nolabait elementuak edo osagaiak ezaugarritzen, Martxelo, titularrak edo bai? Lehen nagarmentzea hemen eztabaida oso lasaia direla. Jaisten balen bagara mapan pixkat beraldea, giro politiko beste da, eta hemen eskertzeko da eztabaida lasai izatea. Ni ere ez naiz oso eztabaida zurrun seriotaren aldekoa, ni gero joaten eitzenean Londresea eta sartzen eitzenean Westminsterreko legebiltzarrean gustatzen zaitu guztean dauden zuti jarriten dira, protesta egiten dute, ez da gizera egiten dute ordena jarri, eta nire banaiz horren aldekoa, ze bestela ikusi beste izago, Gasteizko legebiltzarra kazetari politikoen artean gutxien estimatzen den destinoa Gasteizko legebiltzarrera izango da. Nahiago Juan Segurazki o Madrideko legebiltzarrera edo Bruselasea Gasteizkoa baino, errespetu guztiakin. Akaso beste maila bat dute, ez da? Ez, eta gero da, Antzerkintzan eta bestela ere, ez, maila politikoa. Balin bazara kazetari bat ola salsa-zalea eta ibili-zalea, Gasteizkoak ez da eskolako ematen. Orduan, uste ona dela, eta ona dela islari ingenioso eukitzea, eta ona dela, uste hori lagundu egiten diola, besta hutza da etengabeko liskarrean da etengabeko irein eta lebiltzea. Eta gero, debatekin ja zentratuta, irupena bokat bilduren jokabidea dela da futbolen esaten da, orain gabarrakin dagoela futbol esaten da, partida hilez. Zu irabazten aizea, bita bat, Championseko finala jokatzen aizea, falta dira 30 minutu, venga, ja, bukatu edela, venga, ja, bukatu. Oso ondo dijoa, Bilduren marka oso ondo funtzionatzen ari da, EAJaren kasuan justo kontrako da, marka galtzen ari da, Bildu marka irabazten ari da, gaur marka bada, marka gorazka dijoan eta positibo edo alderdi positibo hori daukana, jende asko nintzat marka simpatikoa da. Eta orduan, jarrera hori dela, ez? Ni eseptikoa naiz, eztabaida hauek ematen duten arekin, jendea dijoa oso zurrun, debateak daude oso pautatuta, zu daukazu horren beste minutu horretan sartu dituzu 3 idea, eta orduan horren beste izan da ez dago eztabaida bat politiago dira, Maite izan du bezala bien artekok, ez? Pelotan ere bien arteko partidak ere oso politiak izaten dira konparatuta bestekin, dena dira politia baino batzuk gainera momentu batzuk telebista espainolean ez banaiz oker momentu batzutan handezak eta besoa altxatzen, ez da esku altxatzen hitz egiteko eta ja kazetariak esaten zion lasai hitz egin baino oso pautatuta daude denborak eta orduan oso zurruna dira, ez? Eta orduan gainera gertatzen da kazetaritza ikuspegitik eztabaida horietan erloju zaindaria dira, ez? Esku gutxi hartzen dute, ez dute kazetari beraiek ez dute moderatzen, ez dute, ez egin dola esan, ez dute bizitza ematen. Eta hori da, eraman dugulako kazetaritzan kalterako eta kazetarien lanaren kalterako, eraman dituen eztabaida horiek oso zurrun, oso pautatuta. Zu horren beste denboraukazu eta zuri izate izute izu, zure alderdiko sartu bertezu mezu hauek. Eta hor falta da freskotasuna, falta da elkarrizketaren konzeptu hori ideak trukatu eta gero berriro esan, eta ez nago adoz, baina zuk hau esan zelu da
Gau izazpin arten, zein arten ezinezkoa. Eta formatu berak ez du laguntzen. Bikoak iten direnean ere, Espainian daun esperientzia da, kazetarien lana dela, eta inoiz esaten gure ofizioaren reivindikazioarekin, kazetarien lana dela, denborak neurtzea, zuk esan duzu, eta orduan, falta da hori ez. Eta uste hor daula alderdien komunikazio arduradunen partetik segurtasun falta bat edo hanka sartu nahi ez bat, eta horre behartzen ditu, baldintzatzen ditu baita ere debatea, baldintzatzen du profesionalen lana, baldintzatzen du telebisten edo irratien, eta egin dola esan ez, asmoa, borondatea gauza nola eraman, eta orduan, ikusgarritasun aldetik ere debate horiek asko galtzen dutela. Maite, zuk uste duzu askotan galdetzen da, ezta? Garaile orain futbol partidoarekin alderatzen zuenean, ezta? Esaten da, debate hauetan, eztabaida hauetan, akaso botante hori edo bozka emango duen horrek ez dakienak zein eman, izan daitekela erabakigarria, ez dakit zalantza handia daukat, esaten duen gazteengan egongo dela ere aldaketa. Zuk uste duzu debate hauek ikusita egon dela garailerik edo dena hain pautatua eta hain lasai izan da zaila dela? Ba, zaila da, nik uste oso pautatua dela, eta, bueno, han gehien bat neurtzen dela, hankasartzean dirik ez egitea, eta, bueno, zure mezuaren pildora gehienak, ba, nola baite mai gainean jartzea, ez? Oso pautauta dago, nik ez dut uste oso erabakia garriak Ez ustekorik baten batekin, hautagairen batekin, onerako, txarrerako, denetarako, Ez, bereziki, esan, bueno, nik uste Anduezaren estiloaren inguruan ja asko hitz egin dela kanpaina hontan, ez? Eta, bueno, uste dut reinzidentea dela, orduan esan etena ikusten dute eztabaida ezberdinetan, eta, bueno, kanpaina formatu ezberdinetan jokatzen dula horrela, orduan pentsatzen dut ez dela kasualidade bat, edo, bueno, da, segurazki, nahi dula horrela jokatu kanpainan, eta, bueno, uste dute momentu batzutan egiten dela maila orokor horren baitan ematen diola, ez nuke esango distira bat, baina ematen diola foko bat, eta zu eski Alderdi Sozialista horren premia dagoenez, hortara jokatzen du. Oso arraro aiten zate bere estiloa, konparauta Idoia Mendiaren estiloarekin, uste dut deserosatasuna ere bai sortzen diola momentu batean Pradalesin, nik horrela sentitu nun momentu batzutan, hainbeste gobernutik kanpo kokatzen bere burua eta EAJaren aurkako erasotzaileen lerroan jarrita tarteka uste dut horrek sortu zula nolabaiteko ez nuke esango, eserosotasun punto bat, antzestua segurazki, politika antzestua dalako, baina hori izan zen segurazki elementu harrigarri bat, ikusten dituzunan kasi ez dakit nola esan, matrimonio zaharra osatzen duten bi horiek liskarretan agertzea bertan, jakiten duzunen aldez aurretikan bion asmoa dela, aldelarik hilarte jarraitzea elkarrekin tratuarekin, orduan hori izan zen gehien bat, kanpotikan begiratuta eta euskal politika segitzen ez duenen batentzako, segurazki momentu berezia hori da, holako eztabaidetan. Esaten dutenean biak ez, batzutan, Anduezan estiloa, Andueza loko da, Zakit inoiz baki non zeaten, baina Andueza olako da, izan ez olako da. Ez da antzesten ari paperra, olako da. Jarrera hori zukin dagoenean bilera baten olako da. Eta tauromakiari buruzko egindako adierazpenak ere, bereak dira edo... Bereak izango dira, ez izango atzetik estrategiaren bat bazuen... Esan zuen bezala, ez dago zezen korrida bat, baina goza demokratiko hori. Eta feminista hori ere. Baina zibilizazioaren historia guztian gainera, eta infinituan kokatu zuen. Bere izara olako da, eta orduan berak tono hori daukata. Gaina, uste gaina bakoitza, nik txandiano ezautzen dut, bestak ezautzen ditut batzu, baina, baina bakoitza ez dut antzesten olako adiez. Baina gero, maiten indiozun galdean inguruan. Beti esaten da, baina eztabaida horietan dudatan daudenak kortxerak itzute, eta zeina izan digu dudatan daudenak eztabaida horiek ikus dituzela. Da maksima bat, erabiltzen dela beti, zaten ez? Eta politologok eta zaten ez, baina eztabaida horiek garrantziak bate, batipat dudatan daudenak, eta zer dira, dudati aktiboak edo dudati pasiboak dira. Dudati pasiboak badia esan edo dudaukatela berdin zaielako. Eta gaztea baina, are gutxiago telebista eredu hori ikustea. Dudati aktiboetatik, dudati aktibo hori dituko nioke, dudaukat eta dudaukadan ezkero, eztabaida ikusiko dut, jakineko nuke. Ikusten ari denen artean zenbat dira dudati aktiboak, eta dudati aktibo dinetatik zenbat dauden telebista ikusten. Eta igual joaten zego azarketa
komuneko zulotik, beraz. Akaso gainera, Euskal Irrati Telebista kate publikoaren edapen horretan interesgarria zen, sare sozialetan ze egosten ari zen bitarte horretan, ez? Uste dut telebistak ere garapen hori emango balu, audientzia zabaldu egingo lukeela interesa badagoelako, ezta? Sare sozialetan baten batzuk nabarmentzen zuten Pradalesen eskuen gora bera, ezta? Urduri zebilela. Otxandian noizketan ari zitzaiola, gero eta abiada biziagoan zijoan, ezta? Eta horrekin batera, Laura Garridoren gaitasun hori, euskara maila hobetu zuela, ikaragarri hobetu, Sumarrek ez duela euskaraz ondo moldatzen den inor behar bezala defendatzeko beraien proiektua, ze egia da, Handeka Larrea moldatu zen, baina nabarmen geratu zen euskara maila baju horrek ere eragina zokala debatean bertan ere, eta beste aipamenetako bat zen, Otxandiano zela tabletarekin joan zen bakarra. Gainerako guztiak paperarekin zebiltzarako. Tira, bazoden gauza interesgarri ezberdinak jendeari arreta pizten ziotenak, eta akaso, halako debateetan denboraren neurketak eta asko zentratzen du gauza batzuetan, baina ikusten zen, pantailaz bestalde zegoen ikusle horrek beste gauza batzuri ematen zela garrantzi, ez da? Akaso dudatik tableta izateatik bozka emango dio? Etzazu zalantzatan jarri alako ukitu konkretuek zenolako eragina daukaten, ez da? Ni Laura Garridon hizkuntza mailarena berala kontatzen zen, asko betu du zen. Dela hor gutxi arte entzuten zenuen irratia, eta sufritu izan ez. Eta gero irupen daukat, Otxandianen estrategian, zu zauden medioaren araberako mezu batzuk eta jarrera bateko ibarrozu ez. Eta soziologikoki ETV baten ikuslearen portzantaje altu bat parlamentuan daukana baino handiagoa da Bilduren ingurukoa. Bilduren periferia nabarmena da. Euskarazko kate baten gaude eta horitik hemen hizkuntzak markatzen du joera politikoa ez. Irupen daukat, ez zula gehiagin zeditu kustio nazionaletan. Alegia joan zela, bere diskursoaren oso zati txikian gero ere pautatuta dago eta orduan gaia bestekin moderatzaile jartzen dituz, eta hori, baina Irupen daukat zaten ere burai, ETV baten zaude. ETV baten ikuslearen portzentaje handi bat, Euskal Irratian da bezala dira, Bilduren inguruko pesatzeta maikane bai, eta berriane bai, eta ez, Eta zeratik ez duzu egokitzen pixka bat jakin daukazula entzule bat oso zure ingurukoa, zerratik ez duzu ematen mezu gehiago zure jende horri ikuspegi nazionalez, eta ez dutu gehiago ikuspegi nazionaletik, gainera da gai bat desagertuta, ia desagertuta horna ez da behantan, hori ere azertu beharko nuke zerratik ez dagoen, legebiltzarrako hauteskunde dira, ez dira ez udal hauteskundeek, esatu ezko udal hauteskundeetan semaforak, bale. Europako hauteskundetan, arrantza eta ezer. Madrideko hauteskundetan, Espainiako eskun muturrari gelditu beharra. Baina Gasteizko hauteskunde dira. Gasteizko hauteskundetan eta Nafarroko hauteskundetan egiten da erakunde bat aukera ematen duena nazio politikoak ematen dute. Irupen daukat hor ez dutela balietu ezateko. ETV-en gaude, ETV-en tipologiontako entzula daude, zertaz hitzen goet. Igual hitzen barkoet debate honetan hontaz, eta beste telebizio baten ez horren beste hitz ditu, segun ze jendea daunez. Debate hori balitza Espainiako Antena 3-en, igual ez dago zurren beste nazio. Hori aipatzen duzu esate baterako independentzia, bai ez, handu ezak egin zuen joko hori, beste Otxandian hori nolabait, eta orduan zuk independentzia aldarrikatzen duzu, ez nik euskal gizartearen mandatua, ez da? Handu ez hona da reflejo nauzka. Hortan reflejo nauzka. Zaten dut, Eusko Alderdi Jeltzaleak baliatu duelako hain zuzen ere, Otxandian horren hitz horiek saretan edatu dituzte esanaz bezala. Izugarrizko pena hartu dugu, jakitean Otxandiano ez dela independentista, nola ikusi duzu gure maite? Bai, egia da ez, independentziaren inguruan egon zala pixka bat aipamen hori, eta nik ustetan bai Otxandiano pixka ataka zailean jarri zeola Pradalesi baitare, ez, nola bait bere motika ateratzeko, baina pixka bat Martxelo markatu nildotik, nik harridura sartu nun baitare, ginen eztabaidan eta ginen katean, adibidez Euskararen inguruan, blokeen batez egotia. Hau da, egon ziren bloke batzuk,
errespetu guztiarekin, nik badakit nolabait zerbitzu sozialen inguruan dagoen eztabaida, eta hori oso argia da, garrantzitsua da baita ere norberak zenolako eredu ekonomikoa defendatzen duen, baina egia da, zauden katean zaudela eta kontutan izanik gainera zenolako testu inguruan gauden, zenen oldarraldi bat badagola, epaikitagitak bideratuta baita ere euskararen kontra eta bar, horren inguruan ez egotea euskal kulturaren inguruan aipameren bat, ez dakit, nun planteatuko duzu hori? Nun eztabaidatu duzu hortaz? Eta neurri batean hori ez egitea horrela eta agian hautagaiek ez bilatzea zirrikitu bat hori planteatzeko ez du jakitera ematen ari bigarren mailako arazo badala, naizta Euskaldun askorendako, lehen lerrotako arazo bat izan, bere egunerokotasuna baldintzatzen duelako. Niko horrekin, kezka pixka bat hartu nun. Uste dut, naziogintzaren inguruan eta nazio eztabaidaren inguruan azken urteotan egondan galera nabarmena dela, marko nazionala oso gutxitan marrazten da eztabaida politikoan, badakita itzakia dela nolabait eremu bakoitzeko hauteskunde logikari helduin bartzaiola hor jokatzen dalako omen. Eta horrela jokatzen da, seguraski, nolabait botere banaketa eta legebiltzarkide banaketa edo kargoen banaketak, baina uste dut behar dela, premiazkoa dela baita ere, baten batek nolabait hori mai gainean jartzea. Hau da, zein da zure proposamena, 7 herrialdez osaturiko herri honentzako, ez? Eta nik uste horren inguruan, galera bat badagola, eta ez dakit ETB batek hartu behar duen banderola hori, baina uste dut hautagai abertzalek bai hartu behar dutela, keinu batzuk egin behar dituztela, sartu irtera batzuk egin behar dutela naturaltasun osoz, gero mitinetan agian ikusten deula, esan ez dakite, ostiralean nik Arnaldo Otegiri hori entzun diot nire herrian Irunen diskurtso nazionala egiten muga aitzakiat hartuta eta zubigintzaz aritzea lurralden inguruko elkarkidetzaz eta barrekoak, baina eztabaidan horren eskaz nik sentitu nuen. Ez dago agendan. Eta justu hain zuzen ere akaso, hauteskunde agendan ez, baina agenda instituzionalean egon badago. Nafarroako lehendakaria bada Euskal eremu zabal baten buru momentu honetan, naiz eta etzaion akaso behar bezalako ikusgarritasuna ematen, aukera horiek ezakite aintzat hartuak diren benetan. Gauza bada eremu instituzionala eta erakundetatik egiten dire hainbat lankidetza eta hainbat hitzarmen mugaz gaindiko eremu horren baitan aipatzen den bezala, horiek guztiek ez dute beti euskal lurraldetasuna ordezkatzen, handik haratago doaz, horrek emanen duena bere mugekin, nik uste dut hor sortzen direla kolaborazio esparru batzuk oso interesgarriak direla, baina horrek nolabait ez dukentzen, nolabait nazio gisako proiektu bat mai gainean jartzeko behar hori, eta nik uste dute batez ere hautagai abertzalek hori mai gainean jarri behar dutela. Hemen eztabaida nazionala ezin da mugatu bakarrikan estatus politikoan inguruko eztabaida zehatz bati buruz edo hortara, baizik eta nolabait argazki orokorra emateko behar hori, nik uste premia hori badagola. Ez dakite, eztabaida zen momentu honena hori egiteko, baina hori ez bada, kenduta mitin batzuk, ez da aukerarik egongo, nolabait jendearen aurrean hori plazaratzeko. Baina zure oinarriaren orain arte eduki duzun eta eutsi zaituen, Etxabilduren kasuan ez, eutsi zaituen oinarriaren elemento nagusietako bat nazio politika dira, nazio identitatea da, hizkuntza eta guzti horiz. Egia da, orain bali mazabiltza beste fasa baten harrapatzeko boto periferiko bat honen arte zurekin ez dela bat Espainiako ezker estatalista edo horrena ez, ezker federalista ditzen den horrena, igual beste belaunaldi bateko garelako eta ja sartzen egialako, baina gure, nik ez dut inorra eskatzen ez, baina uste jende asko rentzako oso elemento akulluak izan direla bere idea politikoan azkeneko 20 urte hauetan, ez eta non ez dago agendan, ez da sartzen agendan, eta ni bakat kezka hori, gero entzuten ari naiz gainera, baina guzti horiek dira etapaka, eta orain tokatzen den etapa hau da, eta esaten batzuetan, EAJak esan duen azkeneko 40 urte hauetan, ez? Lehentzia autonomi estatutua, eta gero etapak joango gara, eta gero joango gara autogobernuan gero eta eskumen gehiago lortzen, da irupen haukat, egia da inguruan ez dagoela girorik, ez dago girorik Eskozian, ez dago girorik Katalunian, ez dago referente kanpoan segitzeko ez,
gari baten Kataluniako prozesua biziri zegoenean hemengo gertuti zeitu zen, han desaktibatuta dago eta elkarri labana sartzen dabiltza, abertzaleak, baina baukat kezka hori ez daula, ez? Eta gero ze arazo daukaten esateko telebistako debate baten galdetzen diotenean zu independentzia zara, bai. Ze arazo hori izateko, ez? Telebizio Espainolako debatean galdetu zioten EAJ-ko Arabako ordezkariari, hautagaiari, eta hor txibili zen, bere luza zertan txibili zen ez entzula. Orduan, irupen haukat, ez dago agendan, zen ekarri dago agenda diseinatu denean, hau ez dela diseinatu zertzea, ez? Kalkulo politikoa beste badelako, baina zartutago delako. Segurazki nik uste dut efinean... Harreman konfederala proposatzen du esate baterako Txandianok. Estatu plurinazionalaren eztabaida estatu mailan. Bozkatzaile askorentzako kontzeptu berriak dira. Eta akaso aurretik motxilarik izan gabe, estatu harreman hori konfederala askok esango dut, eta hori ze demontre da. Hori erreala da, nola irudikatu daiteke hori. Eta harreman konfederala ara Bizkaia eta Gipuzkoarekin. Tira, ez dakit, mahai gainean nola bait... Nik uste ez zuten aukerarik izan ez da ere, kontzeptu segurazki haien eskaintzan. Orduan kolokatzen da kontzeptu bat, eta nola bai proposamen konfederal horren baitan, ez baduzu hirugarren bote bat egiten, ondo kokatzeko zure posizionamendua, geratzen da, segurazki hankamotz, eta geratzen da gainera... Bai, geratzen da gehien bat gainera Madrilari begira, edo Madrilgo gobernuak zabaldu dezaken aukeraren arabera kolokatu duzula zure proposamena, ez da? Nola ikusten duzu autogobernu eztabaida hori sekulan bukatzen ez dena eta lokartuta hona parlamentuan. Zuke, gero antes ondo, erantzun duzu nahizuna, zer zaizu gabarrana, ni independentzia nahi dut. Eta aurreko aldian, politiko batek gauza galdetu eta galderarekin zer ikusia ez dakar erantzun bat ematen duna, ez? Orduan... Nik uste dena dela, pixka bat zintzotasunez jokatuz, politika eremu horrek ordezkatzen dula edo irudikatzen dula baita ere gizartearen baitan dagoena, eta denok onartzen dugu giro handirik ez dagoela naziogintzaren horren baitan, nik uste dut denok hori horrela ikusten dugula, eta hortaz gain, segurazki, zailtasun badagolako, zuga ipatzezun bezala, guk izan ditugun erreferenteak nazio hori zurmamitzeko eta nazio amets hori zurmamitzeko, hori berritzeko, eguneratzeko eta oaingo hizkerarekin asaltzeko, nik uste zailtasun nabarmena dagoela. Orduan, han aje ezberdinak uste dut biltzen direla mai inguruan, ez? Baina bilduren kasuan zure bi lerro nausiak dira. Politika sozialak, eta hortik irabazi belaunaldi gazteak eta gero naziogintza. Naziógintzaren barruan sartzen da hizkuntza eta lurraldetasuna hori. Eta gero beste puntu polila zen debatetan da, entzutean dueza idena esaten. Osakidetza hobetu ingo dugu. Eta galdetzen zu, eta zu ze gobernotan egotzea orain arte, zure jendea ze gobernotan egotzea arte. Eta gero EJ-aren kanpainare bai, ze gero Bildu eta bestek izan dezakete, guk askoz osakidetza eraginkorrago proposatzen dugu, zu etxara egon, ez duzu erakutsi ondo gaizki kudeatu zu, zuk ilargia eskaintzen zaketzen, baina egon direnak esate dute. Sekulako neurriak proposatu ditugu osakidetza hobetzeko. Eta horrein arte nuen egon orain arte. Bueno, baina, kanpainaren. Kanpaina da. Gero egon zen momentu bat, ja zala humoren dako momentu bat, nun Gorrotxategik, Gorrotxategi bere papera jokatu zuen, eta politxo egon zen momentu batzutan, atera zuenean Urdaibaiko Guggenheimen afera, eta ipatu zionan, naturako biosfera eta barrekoa, eta handozak esaten duenean ez dakila ezer horren inguruan, hori oso interesgarria, baina ja ez dakila ezer, gobernuan ez dalako egon omen, ez diote kontatu, edo, pasilloan zegoen, eta baina bigarren bote batian da, benetan horrela bada, benetan kalte egingo badio natuari, eta barreta hola, gu kontra egon gara beti bezala. Hori zegoen zen momentu bat oso interesgarria, baina hori jarri barrezu humore esketxetan eta hola. Ez dute jaso, baina maite, bintzat, esan dako esan zuen, Martxelok esaten du bezala, ez da ziurtasun hori. Ziurtasun oso esan zuen, beti bezala gu horren kontra egongo, gea? Pixka eta buena jarraituko dugu izan ere. Badago estereotipo bat, eibartarraren inguruko estereotipo bat. Eta hor bete-betean sartu zen. Anduezak errespetu guztiarekin esan da betetzen du, baina eibartar
onaren dekalogoa, baina puntu guztietan betetzen. Baina modu humoreakin izan da. Humorearekin hartuz, humore ere falta dugu, beraz, 21 arte goindikan izango dugu denbora ikusteko eta batzutan harritzekoa. Ere, oso futbolero ikusi zaitut, Martxelo? Hainbat alditan metaforak egiten futbolarekin, Eta orain tokatzen da. Orain tokatzen da, metaforak honen inguruan. Beno, aurrera egiteko pixka bat, egun hauetan ere badugu oso gai garrantzitsu bat. Akaso, Gabarra eta Atletiken kontu guztiarekin pixka bat alderatua geratu dela, eta da Jose Antonio Ardantza lehendakariaren hileta hil eginda, eriotza, eta horren inguruan ere zegertatu zen, eki? Naroa, ondo esan duzu bezalaxe, akaso Gabarrak, hauteskunde kanpainak, nahiz eta Euskal Irrati Telebista kate publikoan ikusi dugu Crespoi eta guzti ikurrinare, ezagin naziotasunarekin ere, izan du ukitu bat, eta esango dizuegu, akaso ez dela gehiagora heldu, egoerak ere baldintzatu duelako, eta aurrenekoz bizi izan dugulako behintzat azken garai politiko honetan estatu hileta bat, esan dezagun. Lehendakariaren eriotza, badira, kargu vitalizioak, askotan zer horiek baliatzen badira ere, estatu hileta bat, eta hauteskunde giroarekin zer ikusia izan duten irudiak ere utzi dizkigute, ikusi dugu Andoni Ortuzar Pello Otxandianorekin. Izan dira beste halako enkontru formalak, hauteskunde giro horretatik pixka bat aldenduta, eta akaso hor bai antzeman dela estatu izaera edo ukitu bat antzeman da kanpainan isla handirik akaso izan ez duena, eta ez dakit ez zuek ere bat etorriko zareten ikuspegi horrekin, edo eta zenola ikusi duzuen Ardantzaren eriotza, eta bere eredentzia politikoa. Eusko Alderdi Jeltzaleko Arabako zerrendaburu hemen izan dugu aste honetan bertan, eta berak sare sozialetan irmoki goraipatu du Ajurianeako paktuaren aita izan dena, eta Alderdi Popularrari ere halako mezu jatorrak bidaltzen, ez? De Andresi esanaz akaso lehengo Alderdi Popularra faltan botatzen dutela, gertukoagoa dena, eta galdetzen genion, baina Alderdi Popularrarekin kontatzen duzue gobernagarritasun kontuetarako, eta ez da beharrezko izango. Ez da nola ikusi duzuen. Bueno, ni suerte txarrakat tokatzen zaite EITB-ko erderazko irratian otea, eta azkuna hiltzenean ni ganbaran egon, eta Ardantzan hiltzenean ganbaran egon. Ordu nire lakotan kostaiten zait, egun horietan gaur errezago da. Egun horietan zu persona bati buruz daukazun iritzia ematea, jakinda hildela, eta bere familia daula penatuta, eta gainera bere inguru politikoare afektatuta dola. Izango da, zeurazki eskolapiokin ikasi nuelako, eta arduan gelditzen zaizu. Ezik eta estigma batzuk gelditzen zaizu, eta ez da katalako zerbait. Bueno, Ardantza, ni izango ere ez dakit Euskal Herrin zenba jentek irakurreta euskan Ardantzaren memorian, nik irakurreta euskan. Eta liburu interesanta da. Ez da, norbera daukan valorazioa personaren inguruan, baina oso liburu interesanta esplikatzen loko zondo nola diputazioan la salda zaitzeola nola deitu zioten esateko lehendakaria. Gaina Alderdi barruan zion txokolataren barruan lehendakaria eta ganbirakentu ez. Nik kritikoa naiz, esan nahi dute Ajurianako itunaren kasuan, esateko. Ajurianako ituna izan zen oso efektiboa eta haren kontra herritarrak mobilizatzeko, eta ezker abertzalea politikoki eta sozialki eta informatiboki ere bai baztertzeko. Baina bere definizioan bazeukan baita ere eskubideen aldeko itun bazela, eta hortik oso gutxi zeukan. Gogoratu behar da, nik beti esatu harik eta berbera, zuk hartu zenbate urtetan iren zuen Ajurianako ituna. Aipatzen dut ituna, beha izan, bera adalako, itun hori izan delako jente askorentzako, Ardantzak indako deportazio handi bat, gure herrian dori, zuk hartzen duzu itunak iren zuen urtetan, eta Pako Etxeberriak Jaurlaritzaren agindu zindako tortura ikerketa alderatzen dituzu, eta dode kaso pila bat gara horretan, eta Ajurianako itunean tortura horiek egiten zituzten polizien arduradun politikoa zeuden eserita. Eta Intxaurrondo, Alderdi Sozialistaren invento bada, invento esan nahi dut, Alderdi Sozialistaren faktoria bada, ez? Alderdi Sozialista zegoenean garatu zen hura, ez? Eta inork ezion esan Alderdi Sozialistari, edo bukatzen da tortura. Esan, lider horrek, Ardantzak ezion esan, haizu, bukatzen da tortura, edo bainotatik kanpo. Alderdi Sozialista ontzen mai hortan lasai, inork ezion behartu ustera, edo torturakin bukatzea, edo maila ustera, ez? Ni alde horretatik oso kritiko naiz horrekin, behin esan nuen hori irrati baten, eta kasualitatez hurrengo egunetan gure kazetari batek zeukan elkarrizketa Ardantzarekin, ja behin kargo utzitaz.
eta guatzen naiz esan ziola, esan zian Erika zen lankideak ez zuen, noiz ardantzarekin esan dit, lehenkoan irratioan esan zen ura, ez zitzaiela gustatu, ze ituna hori zen zan aldekoa ez, eskatasunen aldekoa eta giza eskuen aldekoa, eta giza eskuen aldekoa, baizu zatek izten izan zen, nahikoa da alderatzea, ze urtetan edo zen, eta Paco Etxeberriaren lana, ez? Eta gero ikuspegi nazionaletik, horre honda, bilendakari ikuspegi nazional sendo bat egin dutenak, eta gainera beti izen dutenak nahi bat Ezker Abertzalearekin akordio batzuk egiteko aukerak ematen bali bazun, egoera politikoak aukera ematen bazun, Garikotxea eta Ibarretxe denbora gehiago izan zuen lantzeko Lizarragarazi ura, eta gero onda beste modelo bat, eta da Ardantza eta Urkullu, eta modelo hori izan da, lasaitasuna, bi desberdin arteko elkarlana, Estatuarekin 78 sinatutako itun ura ez urratu eta ez arriskuan jarri Estatuaren batasuna eta gestio bate eramatea. Eta hori da, Ardantza izan da hori urte askotan eraman zuen, ez da 12 urtetan, eta gero Urkulluk eraman duena. Orduan, alde hortatik, parte personari dagokion zor dugune respetua personal, nik ez dut politikoki ikuspegi abertzale batetik, Ardantzak ezaguna da gainera Lizarragarazi zitzaioela bat ere gustatu. Eta oso kritikoa zela Lizarragarazirekin. Orduan, uste lidergo politiko hori izan duena, lidergo politikoa sozialistekin dute konpontzeko, politika egiteko estilo bat eramateko, eta Espainiaren aurrean lasaitasun bat emateko. Gero dazkazu, borroka txiki batzuk, eskumen hau ez da iritsi da, alakoaten iritsiko da, orain kontarez, baina hurrengotan bai, hori da ez, tensio batzuk estatuarekin. Baina tensio sendurik sortu gabe, eta gainera egonkortasun horrekin, Alderdi Sozialista eta bien arteko lehen aipatu dugu ez, noiz arte irango duen, ez dakizuk esan duzu maitega, betirako irango duen, ez duen irango ez. Baina uste personala da, uste Ardantzaren lehendakaritza eredu hori da, ahaztu gabe gainera, nire kaso personalean eta nire lankideen kaso personalean, baina uste zuen kasuan gauza bera dela, nik zuzendu nuen egunkari bat Ardantzaren laurteko boikota, Ardantzaren gobernuaren laurteko boikota jasantzuena, 90 bitarten, izan zen boikot hori, ni berandu sartu ditzen 93an, nik ezautu nuen garaiura, eta hori zintaztu sentitzen dut, beste batzuetuk tokatzen esatea, segulako lehendakari izan zen, nik ez dut hori ez dut, utzezuk anitota kontatzen. Hori boikotaren erdian, Emakundek erabaki zuen, Atxaro Arteaga zen Emakunden, eta segurazki Atxaro Arteaga izitzaien eusko gustatzen, beraz egon gobernuk intenzion boikota egunkariari. Eta gure azkeneko herrialdean emakume asko atatzen genitulako elkarrizketetan, azken herrialdeko elkarrizketetan emakume asko atatzen genitulako, Emakundek bilatu zuen modu bat guri saria bat emateko. Eta deitu ziaten, Aitzio Martxelo jabintzazo, aurten Emakunde saria, orain dela utxe eman digute berriari, baina eman zuten egunkariari. Eta esan ere burari, kotxen ikola. Ardantza zei okurtuko etortzea gaur ekitaldin sari matea, ze banekin aurreko saritan berak ematen zula saria. Boikotaren erdin gaude, boikotatzen gaituzte, Emakunderen keinu bat izan zen, esateko gu ez gaudea ados eta bilatu zuten modu bat emateko, bat elotxik gabe azaldu zen lehendakaria, Ardantzandakaria, eman zidan saria, bea boikotatzen ari zen egunkariari eman zion sari bat, izango magina betiko estimatuak eta bere diru launtzak eta publizitate hartzaileak gertatzen etzena, eta bueltatu nintzen etxera, ze horrekin ez? Barkatu luze joetela. Ez. Horre esan den histori guztia tandena edo Ardantzaren kasuan ez da, hor askotan esaten zen, Artzailuz zegoen atzetik ere, Artzailuzen lanak, gero Atutxeren papera ere hortxe zegoen. Tanden horretan ere, orain Martxelok bota dituen irizpide batzuen baita, baina irakurketa politikoa ere egin daiteke ez da. Bai, gertatzen da gero heriotza bat gertatzen denean, nik uste dut errespetuz denok nolabait mantentzen degula, nolabait tarte bat memoria horren baitan pertsona horren familiarekin elkartasuna adierazteko, eta uste dute gainera badagola elementu bat, hori erakunde baten burua lehendakari bat izan dana, eta horri eman behar zaiola baitare bere solemnidade bat, eta uste dut ikasi barko genukela segurazki hortan ere bai zerbait gehiago horrela nabarmentzen da baita ere, herri baten izaera, baina ados nago horrek ezin duela eraman nolabait murriztera edo
edo debekatzea, edo inposatzea diskurtso bakar bat nolabait abagune historiko bati buruz. Eta nik uste denbora gehien karguan egon den lehendakari izanik, eta jakinik zenolako garaiak izan ziren horiek, eta zenolako politikak garatu ziren, nik uste horren inguruan nolabait memoria egitea eta memoria kritika bat egitea, zeren hemen askotan aldarrikatzen da memoria kritika, nik uste memoria kritika bat egitea horrek suposatu zuenari buruz, horrek zenolako inspirazioa izan zuen, ondoren etorri ziren hainbat politika, eskubide zibil eta politikoak zapaldu zituztenak, nik uste beharrezkoa dala ez. Bueno, batzuetan egutegiak edo egiten dituolako, ez dakit, keinu txiki batzuk. Apirilen 8an hilda, lehendakari Ardantza. Apirilen 8an herrien bultzadapean lortu zen eta armagabetzea. Nik uste dute zilegia dela esatea Jurianeak proposatu zuen parametrotan ez dela gertatu. Euskal gizarteak espero zuen eta nahi zuen momentu hori horrela esan behar da. Esan beharko dugu baita ere, etak defendatu zuen eskema klasiko negoziatzaile horrein baitan ez zela gertatu ez da ere, baina gertatu zen. Eta gertatu zen, herriaren bultzadapean egin zalako nolabait armagabetze hori ez. Orduan, kasik nik esango nuke nostalgiarekin ez dela jokatu behar, eta uste dut nik gutxien ez dut inolako nostalgia sentitzen garai horiei begira, eta are gutxiago Ajurianeako itunak suposatu zuenari begira, eta kezkatzen nau, hainbat ordezkari politikok oraindik ere horrera aldarri egitea, zer honek uste dut herriak erakutsi dula, beste bide batetikan zetorrela konponbidea, eta zorionez handikan etorri da ez. Eta kezkatzen nau, ez hainbeste iraganari buruz irakurketa murritza edo irakurketa konplazista bat egiten dalako, baizik eta aurrera begira, oraindik bai gauza asko ditugolako egiteko. Martxelok aipatu du horietako bat, torturaren inguruan eta oro har eskubide zapalkuntzen inguruan hemen gertatu zanari buruz, oraindik ere bai badugu gauza asko egiteko, bizikidetzaren ze parametrotan eraiki behar dugu, badugu zer esateko, badugu oraindik bai presoen eta exilioten eta barkoan afera oraindik konponbide bat emateke, eta kezkatzen nau, hainbat ordezkari politikok oraindik ere, nolabait nostalgia puntu batekin jokatzea, garai politiko horri begira, eta han erabili ziren tresna politikoei begira, hemen argi eta garbi, Apirilen 8 urak erakutsi zuenean, beste bide batetik etorri behar zirela konponbideak, benetan bake inklusibo bat eraikitzeko, ez? Orduan, nik handikan ere bai bideatuko nuke gogoeta, ez? Irakurketa horren kasuan gainera, gainera gure eukariatez, baina eginen kasuan, Ardantza dauzka adierazpen batzuk esanez, egin egunero erostea da dirua ematea etari amosal eros dezen. Irakurketa kritiko hori denean, esango dute batzuk, orduko egoeraren isla da, baina zu erakunde bateko nagusia zara. Eta gero egunkari batzuk itxi ziren. Egunkari batzuk itxi ziren. Bueno, ni beti esaten egin itxieraren autojudizialaren aurreko herrialdeak Euskal Herrian Euskal esku batzuk idatzi zuten. Gero Garzonek zeituzun, baina eginen itxieraren autoaren aurreko orrialdeak, gero bukaran zata eta horregatik izten dut, baina aurrekoak idatzi ziren Euskal Herrian Euskal esku batzuk idatzi. Eta horien artean egin erostea da eta egunero diro matea amosal erosia zen. Eta hor, arrazioa ez du balio esatea, orduko egoera politikoaren isla da, baina zu erakunde bateko burua zara. Eta erakunde bateko buruak euki behar du beste, ostasun bat euki behar du beste, jarrera bat. Eta polizia eredua gaur egun hain pilpilan duguna, esan eta aurrekariak badaude, Euskal Herritarren heriotzak, hainbat kontu ilun eta tortura kasuak ere zuk zeuk aipatu dituzun bezalaxe Martxelo, egia da. Ardantzari aitortuko diogu edonolare gauza bat, estatu hileta baten protagonista izan dela, eta akaso eta pixka bat abia puntu ere hortiz etorren, aurrerantzean ere halako goi mailako ekitaldiak ere egiten segitu beharko dela eta horrek ere estatu izaerarekin ere zerikusia ere izango dula inbatean bintzat. Ni ikusetenean zer edu intuten, ni ados nago, erakunde bateko lehendakari izan zen, erakunde Gipuzkoa Euskal eta Arabako erakundean oso zen, referente bat, ordu logikoa da. Ondoren hiltzen dienekin ere gauza beren beharko da noski, ze ja jarri duzu pauta bat, jarri duzu gauza egiteko modu bat,
tabakizu zen, baina, bueno. Marka guztiak erausi ditugu, aste honetan, zuzenean estatu hileta bat, Gabarraren zera 40 urte eta geroko zera, ez dakit. Akaso horre... Beltza izan gabe, baten akaso okurrituko zitzen errautsa pixka bat Gabarran jartzea, ze jendia pixka pitzatuta dagoela ikusi dugu, egun hauetan, umore beltza erabiliz. Traineruan joan dela aprobetxatuz. Umore beltza. Ba, esan dugu, estatu hileta, eta orain eutsi diogula pixka bat hitz egin beharko dugu Gabarraz eta Atletikez. Gustatu zait, atzo ikusi genuen, bueno, milaka kartelen artean, kartel bat zegoen jarrita oso ondo Gabarra ateratzea, baina kontutan hartu bazenute Atletikeko emakumeek ere hainbat liga irabazi dituztela Gabarra dagoeneko aterata zegoen, eta ez 40 urtez erdoildua. Oraintxe ere finala hementxe atarian dugu, emakumeen finala. Zein justu ez da, eta gainera egun hauetan entzun dut behin baina gehiagotan. Ez, baina beti izan da gizonen kontua Gabarra normala da. Hoi emakumei entzun beharra ere, eta esan, Beti ez, 40 urtetan zut atera. Hori. Urtetik behin ezako da gizonena, beti ez. Horiezaren kortea beharrezkoa zegu. Zibilizazioen historia guztian gizonezkoen kontua izan da Gabarrarena. Handu ez Atletikeko izan daiteke? Atletikeko izan daiteke ezberdin. Bueno, en fin, nola bizi izan dezu ez, zuek Gabarrarena eta ikusita ere emakumeen finala bat horrela ez dula izango horrelakorik, akaso ere ez du behar horrelakorik izatea. Nola ikusi dezu Gabarrarena, Maite? Bueno, alde positibotik hasita. Hori da. Nik uste dut... Nazio. Ba, nik uste dut poz aldarrikatu egin bardala. Ospakizun aldarrikatu egin bardala, eta herri honek oso aukera gutxi ditula nolabait olako eferbestezia baten bizitzeko. Nik esango nuke hau dela korrikaren agia. Osea, zen korrika aurtengoa izan da mundiala. Badakit beti izango dugula hori 2 urtean behin. Baina korrika honek utzi du zerbait, datu objektiboa daude esateko, korrika horrek zerbait utzi digula. Azalean zerbait utzi digula. Eta herriak horrela bizi izan dula. Eta aldarrikatu bere izaera, ezagun ez duzun ondoan aldamenean duzula korrika eginez, eta nik uste horrek utzi zulan olako eferbestetzea bat. Eta karo, oain etorri da, kopa. Eta Gabarra, eta izan da, bigarren zati bat. Ze gertatzen da? Korrika ditun elementu guziek asetzen gaituztela. Eta Atletikaren ospakizun horiek ditun elementu guzik ez gaituztela asetzen. Ez daki nola esan. Hau da, nik uste dut ondo dagoela aldarrikapen hori, kirolzaletasuna, Bilbo hiriarena, Bizkaiarena, Euskal Herriarena, baina gero nabaritzen ditugu gabezi batzuk, udaletxeko balkoian, kasi bakarrikan bila librek euskaraz speech bat botatzia eta denok malkotan jartzia, emakumeen inguruan, ez baliatzea Gabarra ateratzen duzularik, horren inguruan urratxe bat gehiago emateko, segurazki badire elementu horiek falta zaizkiguna. Baina, guri, Bilbon ospakizunetan dagoen jendeari nik usteet dana, bizi duen poza horren baitan dana barkatzeko preste badagola, ez? Bila libre esan dezula, atzo gustatu zitzen asko sare sozialetan bate jarri zuena, euskara da territorio bila libre bakarra. Jendea azkar doa. Orduan, esan detena, berezitasun hori erakusteko modu guziekin bat etortzen naizela, hori argi dakat, oso aukera gutxi ditugulako herri gisa agertzeko nolabait gainditzen muga guzik, eta hori ni horrekin gehatzen naiz. Gero dauden gehiagikeri batzuk, gauden aje batzuk, hor daude eta gainditzeko modukoak. Lengoan, Sevilla zer atletik zale batek izan zian, ez da gelditzen abertzaleik Euskal Herrin, denak hemen daude. Zeratik, olako ekitalditan denak abertzale dira, esan zian berak. Denak sobraktuatu iten dute, ez? Denak dira euskaltzaleik, denak dira... Eta hola esan zian borrotan, ez da gelditzen abertzaleik Euskal Herrin denak hemen daude. Denak ez dira izango abertzale, berdina, baina jarren hori daukate, denak dira euskalduna, somos baskos, denak aldarrikatzen dut. Nin maitekin bat nator, ona dela olako ospakizun hauek eitea, gainera bateragarria delako, eta ez dutelako elkar anulatzen,
bateragarria da, edotea egun hauetan, atletiken, ospakizun hauetan, gainera, uste, badola horra zerrera soziologiko bat, eta da, beste izaera bada. Ni ez naiz Bizkaitarra, naiz Bilbotarra, ni Tolosarra naiz, Gipuzkoarra naiz, izaera badago. Bado soziologia bat, nahi aspaldien esaten zian, berbena talde bateko kantari esaten zian, Bizkaiko herritan, oraindik jendea segitzen du dantzaiten, eta Gipuzkoan jendea utzi dio dantzaiteari, eta gelditzen da, barran taldeari begira ez. Eta ez dute dantzaiten, herriko festa batzuetan. Dela, eta marraba urteko komentario bat. Eta da, izaera bat. Izaera hori oso ondo erreflejatzen da gero, olako ital. Dena hundia da, dena da gain aktuatua, dena da exageratua. Bueno, hori da, izaera bat, eta bere gauza honak eta bere gauza txarrak izango ditu, baina pixkat horren barruan sartuta uste bateragarria dela. Ospatzea eta atletikekin ibiltzea eta ondo pasatzea eta finala izan balitz erreal atletik nahi oso futbolzalea. Futbola segitzen dut interes soziologiko horregatik hori, baina ez naiz gero kirolzalea ez naiz, baina bai futbolaren mundu zalea ez, edo jarraitzailea. Ni joango nintzen, finala izan balitz Euskaldun artean Sevillara, Saerarakin, nire kokapenan katizurazki lortuko nun zara, baina berreta. Sarrik gabe joango nintzen, launekin, bueltat eman, bermatzea benetan Euskal Herria bertzale gabe gelditu dela eta denak kantzeo dela. Baina bateragarria da hori, aste bete lehenago, Lusoko epaiketaren aurkako elkarretaratze baten egotearekin, edo hurrengo astean Palestinen aldeko manifestazio joatearekin. Eta aurten, Bilboko presoen eskubideen aldeko manifestazioen ondoren, justo pegatuta aurtegian, Atleti Real Derbiazion Samamesen. Eta ikusten zenun jendea manifestazioan atletiken kamisetakin, eta jozten honen bazea derbi egun baten atletiken elastikoarekin jantzita, edo realaren elastiko jantzita, hoi ezurezki gero joango ziren futbolea. Hori horrela da, zen bateragarria, ez dugu pentsatu behar futbolak anulatzen dunik eta denak tontotzen gaitunik. Egongo da jendea, baina hori lehenagotik izango zen tontoak, esan eta ez dut bateragarria, eta batzuta hitzetzai kritika bat hori, eske jendea ematen du ez dalo arazorik, bai, baina bizitza honetan behar dira, ez? Batzutan joaten gara filma batzuk ikustea parpizkatetea, eta beste batzutan joaten gara filma bat ikustea bat triste ateatzea, filmak beltzen kontrako aperjai da direzen duelako izan. Orduan, beste hori eraman behar dela lasaitasun puntu batekin, denak ezautzen ditulako gainera herri honekin oso konprometitu da jende asko badukana bere futbolzaletasun hori. Eta ezautzen du buruzagi politikoak edo kultur munduko jendea direnak, kultur munduko dienak, eta gero oso atletik eta oso realzale direnak, eta buruzagi politikoak ere bai, eta horregatik joan litezke futbola ikustea igande baten, baina astelehenari dira lanean gure herriaren alde, eta zinko bagenu zerrenda bat, zuen telebistan elkarrizketatutako jendearen partean, aldetik zenbat diren futbolzale eta zenbat bizi duten gertutik bere taldearen garaipena edo derrota. Eta hori uste hori bateragarria dela, zen badago bestela joera bat kritikatzeko eta pentsatzeko egun hauetan ospatzen hauek guzik eta Sevilla jonde guzik ez dela kezkatu dela gure herriko arazoekin, direla denak koefiziente intelektual oso bajo aukatenak, eta ez da elementu bat dago interesgarria baita ere, identitatearen eraikuntzaren baitan zer suposatzen duen atletikek edo, atletiken ereduak zer ekartzen duen edo, zergatikan klub horrek lortzen du, hamarkada berritzen eta nolabait gero tanitzagoa bilakatzen bere oinarri hori, ez? Nola eraikitzen den identitate hori eta nahi kolektibo hori. Agian beste gauza batzuentzako lehen aipatu duguna naziogintzan eta abarrekoan, interesgarria da. Ikustea, ze elementokin, ze teklekin, ze klabekin lortzen da emozio nahiko sartzeko olako abagune batean, ez da? Integraziorako teslare bada. Bai, oso interesgarria. Bilboko alde zarrea joan, edo batipat, Korte, San Francisco albitara joan, eta ikustea. Segurazki Afrikatik etorri den jendea, atletiken elastikoarekin. Edo ikustea, famili bat itxuraz, fisiologiaz, Ego Amerikarra ematen duna, eta segura Ego Amerikatik etorri dela, Euskal Herriko berriak, Euskal Herritar berriak, bere semelabak relaren edo osasun elastikoarekin. Eta da integratzeko modu bat. Eta ni Europera bukat gainera, Bilboko San Francisco buelta hartan dabiltzan horiek atletiken elastikoarekin nahiela esaten utzi da zuzuetako izaten. Beltza naiz, Afriketatik etorri naiz, pobrea naiz, marginatu naiz, baina utzi da zuzuetako bat izaten. Eta hortarako,
Jazten dute atletiken kamiseta esateko, zuetako bat izan nahi dut, belta izan arren. Neri egokitu zaidan Parisen egotea, Frantziak irabazi zuenean Europako kopa, duela 8 urte. Eta Champs-Élysées ospakizunean, erdik ziren, edo arabiar txurako, bertan jaiotako, kezurezki, eta beste beltzak, erdi ziren. Eta esaten itzain nire buruari. Haukedia esaten, utziazu frantsesa izaten, eta utziazu zu bezen beste posten Frantziaren, selekzioaren garaipenarekin. Eta arti gero, atean nun beste idea hori, ez guzti ditut esaten. Haukedia esaten, utziazu zuetako bat izaten, nahiz eta ez nahiz urrubioa, altu bat, ez da uste, integraziorako elementu bat ere badirela, elementu horiek, ez? Eta gero, egia esan, beste kontu bat, herri honetan bizi izan dugun egoera komplikatu hortan, izan da esparru gutxietako bat, ondokari galdetzen ez zeniona, eta zu zein ematen duzu botoa, edo zu zein ez egiten. Eta da, dena zoden helburu baten zailez, dena zoden galdetu gabe aurrekoaren, atzekoaren ideologia, dena zoden bere taldea irazi zen. Orduan nik ez dituzke deabrutuko gauza hauek bado joera bat mundu kulturalean eta intelektualean olako zen bat. Baina izautu ditugu EHUko unibertsitateko errektoreak atletiken autoeskundetan aurkeztu direnak direktibo izateko, beraz. Pixkat gai honekin bukatzeko, orduan gaur alderdi ia guztiak seguruen egongo dira Asier Villalibreren atzetik, akaso, hola, agur bereziren bat egiteko hauteskunde garaian, ez da? Ze akaso botoak irabazi ditzakete. Baitek aipatu hizkuntzaren hori garrantzitsua, eta uste klubak hortan euki behar dute. Egia da, azken urte hauetan, urte esentetan klubetan egiten nahi dela euskara garatzeko kategori bajuetan eta mutilen artean eta entrenamenduak euskara ziteko eta badago hizkuntz politika bat garatuta klubetan, uste hori importantea da. Baina holako ospakizunetan uste klubak euko berutela hizkuntza arduradun bat eukiko dute segurazki, baina gauza horiek zatuko dituna eta ez utzi improvisatzen zein eukurtzen zailan esatea. Eta gero emakumeen kasuan, gaur egun ikusten ari gara futbol zelaiak kaso batzutan beteta emakumeen parteetan lehen ikusten ez genitunak, hori garrantzitsua da. Eta gero baloratu beharko da, irazten balin baute azkeneko Laizzer jokatuen final hortan, gabarratera eta ze espektatiba honeteken jendearekin, gizonena oso gertu dagoen, eta horretan dakitenak, bat emakumeen politika feministetan edo adituago direnak, neurtu beharko dute, ona den edo txarra den, horren beste jende bildu den garaipen baten ondoren, emakumeekin kasuan gabarratera, edo bilbide motzagoa, edo ez atera, edo ateratzekotan asumitu, garai baten bezala, urte askotan jokatu dutela emakumeek jende gutxirekin, ikuste gutxirekin, eta iritsi dela jende gehiago, gaur egun ikusten da, partida batzutan berezik ikusten da bete itena, Samamesen joiz bete izan da emakumezko partida baten, ez? Eta anotak izan ditu zarrera honak, orduan, hor neurtu beharko litzateke, esaten dutenean, aterako dugu gabarra baita emakumekin, ondo. Asumitzen dugu, segurazki, seguro, desente jende gutxia joango dela, bai, ze gauza horiek ere gertatu behar dute, jende gehiago joan dadin. Bueno, ni man jo gehiago dakitenak. Ez dira eskolak itxiko, eta bar egin den bezala Bilbon. Eta beno, gabarra, gora, bera, emakumeak, zenbat, gai, eta guzti hauek pixkat. Jorratzeko, Ekel doktorea. Gaiztakerien tartea dau eta lizentzia hau terapeutikoa dela aitortuko dizugu eta gaurko unez are gehiago gabarra gora eta bera, baina denetik izan zen, zorionez, Euskal Metropoliak bere aldarrikapena egin zuen, gizonezkoen futbola bai, baina euskalduntasuna ez dakigu, zurigorritasuna, berdea falta zen. Bueno, joango gara, dena ez dago galduta. Nola hasi zen kontu guzti hau? Guazen, pixka bat nahaztuta dugula kontua, kronologikoki ez gara joango, baina guazen jauzika. Kazetari hau bizirik dago. Jakin dezazuen, onik atera ziren. Ubitik pasa eta gero. Ubitik pasa eta gero, onik atera zen, baina guazen berriz ere gabarraren aurrekari horretara zer gertatu dute zen barte asko gustatu zegu, sare sozialetan bolo-bolo dabil Braveheart, ez, baina bizkaitarrek humorerik ez dute galdu?
esaten genizun ez da, biziri zebola kazetari hau. ¡Gol Atleti! ¡Gol Atleti! ¡Gol Euskadi! Eta orduan, aitortzen dizugu denak arrazoi bai, denak abertzale, denak gora Euskadi. Gauza bat esango dizuet, deigarri egizitzea dela Urkullu lehendakaria, oraindik ere lehendakaria gobernu buru esan nahi dut, ez lehendakari horrez, etzaizkio bat ere gustatzen, alkohol dun festa giroak eta antxe zen, Sevillan, ura ere abertzale, tira, alako aipu harinak eginda, Villa Libre, aipatzen zenuen aroa, dena Euskal Herria gure territorio Villa Libre bakarra. Eta hori, venga, Villa Libre, maiozu. Bai, Villa Libre jaunak lehendakari hautagaitza aurkeztu izan balu, zer gertatuko ote zen, hauteskundeak gaur izan ezkero, jakin emaitza interesgarriak izango lituzkela, gaizki ere zuen egingo, mozal legea ere ezartzeko arriskuan da, ez dago azkenan espediente horrekin zer gertatuko den segurtasun sailak ordu gutxi behar izan zituelako atletikeko jokalari hauen kalejira zer duzun, Martxelo? Jokatzen zuten esan zen, ari tokero lehendakari. Batzen zate jokalaria tokero. Uste Arabarra zen dela, baina... Gaizka tokero. Ez hartzen Nafarra ura, hankasartuko du leporaino, Arabarra zen, Nafarra... Baina ari tokero lehendakari. Uste dut gainera... Igual Villa Libre lehendakari izan barkutaren. Bai, eta aintzat hartzeko gainera zenbaten Nafar, Gipuzkoar hori izan da eztabaida interesgarria, benetan euskal selekzioa baote den, baina atletikek... Gasteiztarra atletikek ez ote dituen arrobiak bere ganatzen, tira, hori ere ez da interesgarria da, baina beste batera kutziko dugu. Tira, Ekil doktorearen atal honetan gaur hainbat kontu ekarri dizkizuegu eta bai, noski baiez, atletiki buruz, baina kalejira honek zer esan eman du eta akaso hizkuntzaren auzia Villa Librek balkoian aldarrikatu duen arren motorrak berotzen aritu ziren eta uste dugu espediente arriskua ere nori okurritu Sabinetxea atarian ondoko plazan? Legez kanpoko festa antolatzea kalean, nola leike? Eta esango duzu, bideo hau nondik atera duzu? El Correo Espainoletik. Pentsa, zertara helduaren, tira, lerroburuen artean baina, arakatzen segitu dugu eta akaso kanpaina analisi bat ere egin daiteke hemen, Sabinetxeatik gertu hau kantari ikusten atletikeko jokalariak. Eta, itxu zaude, argiak, hauteskunde kanpainak aldaketak, ez dakiz zer gehiago? Eta zer gehiago? Ba, ikusten duzue, ez zara gaueko izar bakarra eta argi, tira, betiko ez delako guztia, tira, kanpaina badakizue saiatzen garela dena harilkatzen, gehiegi akaso, gogora ekarriko dizugu edonola ere, atletik zaleak pozarren, eta uste dut euskaldunok egin batean ere, bai, gabarrarena akaso askotxo izan da, hori ez da gaidagarri. Ikurrina gehiago ikusen egin dituela, akaso baita ere. Euskara gehiago, Muniaini mikroa etzaiola berriz ere eman behar sekula. Anduezak esango luken bezala, zibilizazioaren historian mesedez berriz ez eman mikrorik Muniaini nahikoa hitz egin duelako. Tira, gauza bat ekarriko dizugu gogora maiatzaren 18an, Gipuzkoako emakumeen txanda dela, eta, aizue, Barça handia, Kataluniarrak izango ditugu aurrez aurre, derbi mota bat ere izango dela, Zaragozan toki ezin hobean izango dela hori,
ez dakit, ikurrina ondo gorde eta joan barko dutela, kaso zaletu askok, baina gauza bat, irabaziala ez, proposamena, Gabarra itxasadarrean, traineruak urumean. Dr. Martin Luther King, Jr. Playback. As a great beacon light of hope to millions of Negro slaves. Ce petit instant de douleur sera le moment précis pour sauter la barrière et arriver à Melilla. ¿Número? Ibrahim Touré. Por favor, le he preguntado por el número. Ibrahim Touré. 723. Muy bien. Ibrahim Touré va. Caballero, un momento, enséñeme la Se documentación. le comunica que esta noche será repatriado a su país de origen en un vuelo previsto a la 1:30. Podrá llevarse sus pertenencias actuales, su informe médico y su expediente de expulsión. Si es un niña, quiero que se llame como mi madre. Esté listo 4 horas antes. ¿Ha pasado algo a Ibra? La policía lo ha detenido. Yo no he hecho nada a nadie. No soy un delincuente. No somos terroristas ni asesinos, somos hombres inocentes. ¡Sí! ¡Silencio! Voy a ser padre. Y si me expulsan, te juro, volveré de cualquier manera. Vamos a intentar saltar la valla de Melilla. Eso es muy peligroso, Ibra. Nuestras vidas están en manos de Dios. Chef, les nouveaux frais sont arrivés. Es el único que decide si saltar la valla. Es el camino para volver a España. Merci de nous accueillir. Ah, hola, est-ce que c'est moi qui vous accueille? C'est la forêt, la cité des clandestins. C'est Melilla. Bienvenue. Eta dagoeneko bukatzear gaude, ja azken minutuak ditugu, bi gauza argi geratu zaizkit. Azkena hontan esan dugun bezala, upaneskak, suerte guztia zuentzako, eta bai, mesedez, kendu mikroa muniaini. Eta bukatzeko derrigorrezkoa. Bukatzeko, Maite, bueno, azken, bai, ez nekien nola esan, baina muniaini nola esan da, errexiagoa geratu zait. Esateko isildu zuek ere behingoz. Behintzat euskara zaritu zarete, ez dago
da gutxi. Beraz, ikusteko eta aurrera begira jarraitzeko 21 hortxe dugula, eta orain hemendik aurrera ikusiko ditugunak, Maite? Bueno, orain ikusiko duguna, danak Bizkaian, kontu zibiliz, orain talka egiteko aukera handia badago hautagaien artean, nola aukerarik ez da egon Bizkaitarren lurra zapaltzeko, pentsatzen dut bigarren astean hor jokatuko dela kanpainan, ez? Eta bai, aztenikan hauteskundak egongo direnan, eta espero dezagun, egun hauetan bizi izan ditugun nolabai eferbezentzia edo irudi horiek bilakatzea, ez dakit, indar politikoa edo energia politikoa zen herri honek behar du aldaketa. Kinilak, bota. Porra egingo dugu hori. Porra egin behar dugu? Bai. Zer eskainuen, botuen gainean, edo... Nahi duzuen bezala, apostoren bat. Nik uste sorpaso emango dela. Hor utzikoet. Eskainuetan erresagoa dela, baina, nik uste posiblea dela sorpaso hori ematea. Agian, bigarren aste hori Bizkaian ondo borrokatuta. Zen, han daude... Martxelo ja mikroak entzen ari da, bai, Martxelo? Sorpasoaren bidetik nidu daukan bi haukaten. Nik ez dut uste dengo denik. Baina sorpaso emango baliz, Maite izan duen bezala, jarri zuen bideoren zati hori etxara gaueko izar bakarra, izan diteke polita, oie berriro kantatzeko Sabin Etxaren aurrean. Gauertan kantatzeko zati hori etxara gaueko izar bakarra, hauteskunde gauean espada ematen. Nik uste dut, azkeneko, beste kontu bat, ez dakit ikustetzen duten laguetan badokorte bat oteginea, ikusteko futbola eta politika nola holotzen da nola bakoitza bere txerak hartzen duen, esan zuen momentu baten. Duela 40 urte, Atletikek kopa irazizunean, garaipenearen gola, Guarrotxenak sartu zuen. Eta Guarrotxenak gaur egun gure zerrendatan dago, mitin baten esan zuen hori. Horretik bila libre entzai gaudela. Kampaina lasai egidator, zenet, EH Bilduren kanpainaren aurreneko ekitaldia, hauteskunde hauetako aurreko ekitaldia izan zen, Espainiako hauteskundeetako gaua, otegi izan zunean, ikusita zenbaitza eman zien, guk gelditu egingo dugu eta eragotzi egingo dugu Espainiako gobernuan sartzea, eskuina eta eskun muturra. Eta uste, hauteskunde hauetan, 21 hauteskundeen aurreko ekitaldia, gau ura izan zen. Esan zuenako sendo, baldintzari gabe, gero bakigu beti daudela baldintza, baina baldintzari gabe, aurra izango ez. Irupen haukat, lasegi datorra kanpaina, ia da bi hautagaiak ez dira lokatzaleak, ez bat eta ez bestea. Eta inor saiatu balin bada lokazten kanpaina konturatu da azkenek aldiontan Ezker Abertzalea edo Bildu lokazteko kanpainak kalte egiten diotela lokatzetan ibili nahi duenari eta mese egiten diola lokatzetan sartu nahi duenari. Etxe Bilduren kanpaina horiek H Bilduen kontrako dienak H Bildu aldeko bihurtzen dira ja jendean askatu dalako kanpaina tipologia horrekin. Baina elemento bat falta zait. Lasai egi dijoa kanpaina, eta ikusita EH Bilduk irazi lezakela, Maitek duen aurreikuspen horretan, beraukat elemento bat eta bardela datorrazten, norbaitek sortu behar du elemento bat garaipen hori eragutziko duna. Eta hori beti izaten da, komunikabideen bat, informazio batekin. Eta egite zer roski, baina irupenak dijoala lauzo egi, eta, bakizuek Gipuzkoan zegertatzen, 2011an Garitanok eta irazi zutenean, horre hontzen sensazio bat natura jakintxua da eta natura oso bizkorra da eta oso, baina natura kanka sartu zuen Gipuzkoan. Natura trompatu intzen Gipuzkoan 2011an, ez da posible hauek iraztea, ez da hontzen gero hor konfabulazio bat mediatiko, politiko, ekonomiko, sozietarioa natura berriro trompatu ez edin. Eta orain berriro natura trompatzeko arrisku hori daukanean, harritzera iz aurrez, ez zeote elementoren bat, zen normalen gauza hauek eragitzen dituztenak, normalen komunikabideen batetik etortzen da, eote hori oso geldoa dago puntu hori, tardun... Hori zina baztertuztare, nik uste bigarren aste hortan, erabaki hortan, agian egotea olako elementu batzuk. Segurazki horrek erakusten du baita ere, Euskal Politikan egon diren aldaketak, baina baita ere neurri batean, EH Bilduren esparru edo eragin eremuan nola zabaldu dan, eta segurazki desente sendoagoa dela dudarik gabe, orain dela urte batzuk. Zeukana baino, ez da? EAJ kezkatuta hona bakarrik, EAJaren kezka nabarmena da, eta ez dute disimulatzen, baina elementu asko daude, elementu ekonomiko, elementu empresarial, ekonomiko asko daude, Gipuzkoan bezala 2011an orain kezkat esateko, hauek
Gero irabazita ere, gobernua izango da sozialista eta PNV-en artekoa, baina badago garaipenaren balio hori, Gipuzkoan gertatuen azkeneko batzar nagusitan. Gero Eider Mendoza da diputatu nagusia, baina gau, zu alderdi abertzale bateko buru izan da, hautagaia izan da, iristen zara erakunde hori gobernatzera, hauteskundek irabazi gabe, eta gainera ondoan beste abertzale batek irabazi duenean. Hemen kuestioa ez da, eske irabazizun honek, eta hori frente abertzale baten dugu. Ez, da justo kontrako abertzale batek irazten dugu, eta zu abertzale izan da, iten duzu paktua, bestekin oso legitimoan, dudarik gabe. Baina politikoki balio badokana eta kosto badokana. Eta gainera ez dakizu ze ondo hori izan ditzaken, zure boto maile periferikoen erten. Abertzale izan da, ondo ikusten ez dutenak, zuk aliantzorik egitzez. Baina ere irupen haukat, eta ez da dila gerta, baina lasai egi datorra alde hortatik, eta inork ez du aztoratu, ez alderdietatik aparte ez dela kanpo elementu bat aztoratzen duna kanpaina eta botatzen duna, pum! Agian zabalduta dago desente nolabaiteko gainberaren edo igatze horren sentsazioa. Agian horrek azaltzen du neurri handi batean ez egotea olako reakzioa. Hau da, beste kanpaina batzutan, egia da botere ekonomiko horiek eta oso errex lerratu direla EAJaren onduan, EAJak bazeukalako, bere interesen araberako, nolabaiteko bilan bat aurkezteko aukera. Nik uste orain deno konsiente garela, eta naizta EH Bilduren proposamenekin ados ez egoen, gainbera bat dagola, hemen ezagutu ditugun hainbat parametrotan. Eta nik uste parametro sozioekonomikoetan, ongizateren parametroetan, zerbitzuen kalidadean eta barrekoan, hori sentitzen da, nik esango nuke, eremu oso bestelako eremuetan. Eta agian horrek asaltzen du, zaila bilakatzen ari dela, nolabait lerratze, lehenengo momentutik ematen den lerratze hori beste kanpainetan, baina agian etorriko da. Hau da, unea erabakirre aurreko egunetan eta egongo dire, segurazki, edo ni pentsatzen dut, EAJak eta gobernuak bilatuko dutela, nolabait babes hori aldarrikoatzeko haien burua, ez? Baina sentsazioa dakat zaila dela, gero eta zailagoa dela, nolabait bilan argi bat ez duzunean jendeari jakinaraztea edo nolabait zure eredua onena dela, ez? Agian horrek azaldu dezake pixka bat dauden zalantza horiek. Herrixeak ondo ulertzeko. Alegia, Pradalesek argi du lehendakari izango dela, edo? Eta horretan beharko du babes bat. Eta hor, gure esan dezagun eneko handu eza hain eroso ikusten dugun honetan, horre izango da jokoa, horre egongo da alde batera edo bestera edo eta aldaketarako gakoa, ala beste eszenatokirik egon daiteke. Alegia, alderdi sozialistaren esko egongo da festa guztia, edo beste perspektiba bat zabalago bat izan barko genuke ze. Kampainan nik erabakitzen dut, ala etorri da, ezta? Emaizu botoa erabakitzen duen, erabakia, EAJ, uste Katalunian gertatu zen bezala ziurekin, EAJak ez du landuko elkarlan bat Ezkerra Bildurekin, EAJaren jetxiera nabarmena ez den bitarten. EAJak ikusten duenean asko jesten nahi dela, oso goiti da, eta orain baduka Bilduren garaipenak izango luke posizionamendu bat, ja uki ezina eta gerta ezina baten zuna gerta liteke, igandean, ziurekin gauza bara gertatu zen, eta hemen EAJ ez da bilduko, eta ez da elkarlanean hasiko H Bildurekin, EAJaren posizioa oso txarra bezen bitartean. Bitartean, zen dut ez dago arazorik, orain EAJak luke ez du izango inongo arazorik, eta nina legitimoa da noski, lehendakaritza hartzeko hauteskundek ez irazita ere. Hori lehendizia ginen udaletxetan ezautzen. Gero ezautu genuen, gobernu autonomikoak deitzen diren horietan. Gero, ikusi dugu Espainiako gobernuare posible dela, Espainiako gobernuan izan zaitezke presidente irabazi gabe. Bere garaian gertatu zen hemen alderdi sozialistak irabazi eta EAJ galdu hauteskunde atzu, baina alderdi sozialista zen ausartzen lehendakaritza txikitzea, eta orduan izuten akordio bat bien arten. Ez da aurreneko aldia, baina orduan lagunarekin gertatu zen, ez? Orain gertatzen da ereriarekin. Ustete horre... Seguro da gobernua izango dela bi horien artekoa, baina dauka garaipenaren, maitek aurratzen duen garaipenaren balio simboliko... Biena edo hiruena, alderdi popularraren papera? Ez dute sartu alderdi popularra. Izango da diputazioko historiaren bat modun? Gainera, ematen du Gipuzkoa diputazioan gainera doako babes bat izan zela, gero hor bazion bat Mikel Enesguatzen izena eskatu zuen izatea Kiroletako diputatua, eta ez zuten nuen hartu, eta ez du ematen
ez du ematen. Orain gertatzen dena da, PP ezizkiola aurrekontua babestu Batzar Nagusietan Gipuzkoako diputazioaren taldeari, ez, gobernu taldeari, orduan. Eta Otxandiano bozkatuena izan da ere, oposizioan gobernatzen ikusten duzu, ze hori ere izan daiteke aukera bat? Oposiziotik asko gobernatu daitekelako? Hauteskundeak irabazi eta finean galdu eta irabazi ez, hori gerta leike ez. Humore bat pixkatekin bukatzeko. Bueno, hemen humorerik. Kirol kazetariaren estiloko bihotzekoa emango dio Otxandioneri. Gehiengoak hainbesteko gehiengoa balin bauka eta gainditzen balin badu EAJ Alderdi Sozialista, PP eta Voxen batura hobe dute, hau bizia, Otxandio bizia ba, gurutzetako kardiologo kasi daitetzela gaborta lanean. Amaieran ere bukatuko du, gure Euskadi! Amaieran ere bukatuko du. Gaina, ematen du proiektzioa dela 2008 Otxandioaren hauteskundeek 24 dien ematen du, ez? Partida honek izango dituela, ez da, oraindik ere. Baina zeitezela kardiologo prestatzen gurutzetan, baldin eta Maiteren aurreikuspenak oso goitik gainera bali. Oso esuntxagoa, kaso ez? Hoi gertatzen da, Nafarroan etxe bildu oso do oposizio lehun hortan, ez? Ze gaina haiek esaten dute, nik inoiz esaten, baina zuek noiz baitek segitu beharko izan gobernu sartzea, ez? Kita esaten. Kita. Oposiziotik zure botoak behar direnean, asko gobernatzen da esatute haiek, ez? Eta batek joera batola, nizatea, izumek hau heldutasun keino bada, zuek gobernu sartu berezu, hasi berezu, ja, lokatzetan eskua sartzen, bestela, beti zode kapotik, ez? Zuk esatu zu, oso gaizki funtzionatzen du osasun bideak, kulpa hauena da, baina zuek babesa bat ez baina erroa hauena da. Zu barruan zaudenean, gero hasi behar duzu gobernatzen, Sindikatuak asko egiten du, ezta? Bere estiloa. Hasi behar duzu. Oposizioan gobernatzen, isili dagoelako diot hasi behar duzu gobernatzen, eta gobernatzea zaila da. Baina, hauteskunde gauak utzi dezaken, uste dut, nazio ikuspunduan, eta herri ikuspunduan, utzi dezaken mezurik onena, sorpasua badago edo ez badago, da nolabait argita garbi adieraztea, eredu zahar hori, bi alderden arteko eredu zahar horren egatzen abarmena. Nik uste hori izango litzateke, hauteskunde gauak nire ustez utziko luken mezurik interesgarriena. Ikusiko dugu. Finean, erregenerazio horren baitan edo aldaketa horren baitan mezu argi bat pasatuko zuelako, ez? Maite, nik uste dut orain, eta Martxelo noski, orain argi geratu zeiguna da, urrungo astean denetarik gerta daitekela, olako kataklismo informatibo, datozen asteetan, baina datorren kataklismo informatibo bat, edo olako bomba notizi bat, edo Andueza torero sartzea, batek daki, gauzak egon daitezke, baina ikusiko ditugu, hauteskundetan gaudelako, hauteskunde kanpaina. Nire ustez, lotxagarria da, Alderdi Sozialistaren kanpainan dagoen euskararen erabileraren txartel digitaletan eta bestelako publizitate estatikoan euskararen tamaina, letran tamaina da, 5 aldiz txikiagoa da, gazterazkoan, 2008 artean, 28 urtean, nola posible jartzea olako ondia botalka ezide eta gero euskarazkoa txiki baten, Alderdi Sozialista, buruzagi euskalduna dauzka, lehen ez bezala, nik adinakatik uzautu ditugu Alderdi Sozialistako buruzagi erdaldunak, eta zinezkoa zen, da, esplikatu behar zitzaia zertzen euskal mundua, hauek euskal mundutia toz, euskal munduan bizi dira, eta zait buruan sartzen nola ez duen Anduezak revisatu hori, eta esan, pesatzea eta hautagaiari pasago izkiote aurretik kanpaina, hau da kanpainan estiloa, hau da argazkia, hau da kolorea, hau da, eta ezer, eta inork ez esatea izuek, 2024 urtean gode nola posible olako letra txikia euskaraz horren ogia. Gazeraz, behitzaik gauzat. Jokalekun oraindikan hori izatea, hori arrazoi guztiarekin. Oraindikan eta iruditzen zait oraindikan asko ikustekoak izango garela hizkuntzaren kontuan. Maite, Martxelo, plazerra hemen izatea, horrelako analisi sakon. Eskerrik asko mikrofono zertzatik. Eskerrik asko. Esan diete, audioteknikari esan diet, saiatu amaieraldean mikrofonoren pilak amaitzea, baina ez diate kasorik. Ez, mila esker bikote, ekina plazerra betiko moduan. Eta zuekin bukatzeko, bakizuen musika zuzenean saioa dugula, Amaika Telebistan eta Kojo eta bere taldekide guztiak, gure lankideak, 250 saio egin dituzte, zen modu hobeagoa gaurko kolpez kolpe bukatzekoa, hau baino. Muixutxo bat, datorren astean,